Beletak umeekin eta inauteriakin importantzia asko dauka, garrantzi asko dauka, zeba egia da leheno umeek ez zeukatela hainbesteko protagonismoa inauterietan eta hauek sartu zirenetik, beleta sartu zenetikan eta tanborra da txikia intzuenetikan, pues ja umeek bai daukate garrantzia. Gauza asko daude, dibujon konkursoa, mozorron konkursoa, aur jaialdia de prestatu behar da, osea, hor lana dago. Azkenen umei inauteri nazio hori landatzea barrunen, ez? Gero etorkizuna inauteri hauetan ikusi ahal izateko oso polita da. Zergatik, hor damazkigu urtek, 50 urte. Eta gozada da umekin lan itea, eta behaiekin baita inauterik disfrutatzea. Oain falta dianak gogoratzen naiz askotan. Adibidez, Xanti Belanzaran eta Jose Angel Aguado, eta oikin duen lan bat, karnabaletan Fernando Galarza esan dugun bezala, eskertzen dugu asko zergatik. Gutzako izan da hunkigarria, osea, da balorazio bat bezala egiten dizuela, osea, zuk indezun lanangatik, orduan pozgarria da. Eta gero jarraitu ez datela, hola, umeiri ematen behaien protagonismoa, umeiri erakusten zer dian inauterik, eta umeiri disfrazak eta hori dena prestatzen. Guk baita gure aldetikan holaxe segituko dugu, eta beti dauka rekonozimendu bat ume eta gurasoen aldetikan, eta espero dugu hola segitzea urtez urte.